Gabon, gaur bi protagonista nagusi ditugu. Ilune, 10 urte, Ziburun bizi da. Oier, 32 urte, Iruñean sortua. Biak daude gaixotasun degeneratibo berberak harrapatuta, Wolfram sindromeak. Wolfram sindromea diagnostikatzearekin batera, medikuek zer esan zizueten? Ze itxaropen eman zizueten? Horrekin pasatu zuten gaizki gurasoek egin bat, ezta? Kenean gurasoek esan zieten medikuek, ez daukazu ezer egiterik, itxu eta gor gera daiteke. Disfrutarlo ahora mientras podáis. Doktora Bernet zen izena. Jatorra zirudien, baina hola, gordina izan zen baita ere. Esango diguzun orden, Ilune. Nola definituko zenuke zure burua? Neska bat naiz. Iduriz nire aitak dioenez aski argia naiz. Nire editasuna izanez ere besteak bezain azkarra naiz, ziren baditut gaitasunak eta dena. Ilune egunero ikastolara doa Donibane Loizunen. Oier doktorea da kimika kuantikoan eta kimikari lanak egiten ditu Gasteizen. Gaixotasunaren ondorioz ikusmena galdu du, entzumena 10% murriztu zaio, ez du usaintzen. Zatozte gaur bizitzaren urra handietara gurekin. Gurasoek ez nuke esango sekula esan ziatenik itxu eta gor gera nintekenik. Hori izan da gehiago, nik ondoritzatu den zerbait. Denaen berak isilian ere ikasten zituen gauzak interneten bidez eta hola. Neri etzian esan minen, nik gero konturatu nahiz. Umenatik esaten badiazu itxu eta gor gera daitekela, izugarrizko nahi gabea eta depresioak eta izango nituzke ziurazki. Hasieran erortzen zaizu mundua, erortzen zaizu. Baina bera beti pozik ikustean, aurre egiten ikustean, horrek ematen dizu indarra. Mundua indarra, izugarrizko indarra. Denetatik egin dugu. Belarrak eman, egon ginen horietako mediunekin, denek gauza guztiak egin genituen. Arazoak bistan eta entzumenean, zenbat urterekin nabaritu zenituen gehien bat? Gehien bat? Ja lehen hezkuntzako 3. mailan nengoenean,
orduan hasi nintzen irakurtzeko eta lupak erabiltzen. Eta entzumena, entzumena audifonoa jartzea, ez dakiten, 12 urte arte edo, nuen 12-13 urte arte edo, ez nintzen iritsi. El síndrome de Wolfram es una enfermedad rara, una enfermedad de causa hereditaria y se caracteriza por los síntomas que dan nombre a las siglas. El síndrome de Wolfram o síndrome Dietz-Moat, que son siglas en inglés que hacen ver que tiene diabetes insípida, diabetes mellitus, atrofia óptica y sordera. Baina ez dago botikarik. Guk ematen dizkegu entzuna ditugunak eta kalte ez diotena egin behar. Baina ez dakit zenbat aurreratzen dugunen, zenbat ez. Bazpa ere, ematen dugu eta berak hartzen ditu. Desde el punto de vista de tratamiento es cierto que no hay ningún tratamiento en este momento que pueda frenar esta enfermedad y por eso la vigilancia de las complicaciones que pueda tener la enfermedad es fundamental. El diagnóstico precoz va dirigido a esto, no a tanto un tratamiento, sino a una vigilancia de complicaciones que pueden ser serias y pueden ser causa de fallecimiento. Javier Ruiz Nordan kontatuko diguzu? Euskal Herri mailan Wolfram sindromea hobekien ezagutzen duen medikua da, neurologoa. Es una enfermedad que tiene un pronóstico que generalmente después de la cuarta, quinta década es difícil que los pacientes continúen con vida y entonces a partir de los 20-30 años los síntomas neurológicos, que son los que yo más reviso, pues son los que significan en riesgo de aspiraciones, de infecciones respiratorias, atragantamientos, que es la causa principal de fallecimiento. Zenbat? 22. Egin nahi duzu intsulina pixkat? Bai. Diabetesa zuk ere kontrolatzen duzu. Bai. Oja. Egina? Bai. Biziki polita da itxosoa. Ana itzuli? Hasieran pixkat bortitza zen, zeren ez nuen oinu ulertzen 5 urteetan, baina orain usatua naiz, beraz batzutan pixkat aspergarria da, baina ongi bizi naiz. Peio, kontatuko diguzu nortzuk osatzen duzuen Dufo familia? Bai, 5 gira, gaztenetatik hasiz Ana, gaztena, 6 urtekoa, Loitzune 8 urtekoa, Ilune 10 urtekoa, Lor eta Biok, ni beraz Peio. Eta nor da Ilune? Ilune da gure alabazarrena, eta beraz Wolfram sindromoa atseman joguna dela 3 urte. Ilune definitu beharko bazenu. Nortasun handi bat, janen nuke, azkarra, artista ere, musikaria baita eta maite baitu sortzen, musika, hitzak, pixka denetarik. Hola definituko nuke, gu baino azkarrago aixe, naski. Daukat audifona zikina, ama. Bai? Bai. A ber, bueno, Eta garbituko nabestu ez dut, a ber, ez dakit non dagoen zure
Poltsa, hemen uste du dagoela bai. Bueno. Tari. Gero zer dutan gelditu zera? Gero ordubiak aldera gelditu naiz. Bueno, lagunak batzuk jagartikan ibiliko dira, baina... Ba, ni pasatu naiz oraintzen bertan hortik plazatik eta ez ditut ikusi, Ez ikusi. Eta nola dago egitea? Egin duen lurrarekin eta? Zopa dago, Bai. Elur guztia, baina zopa egina dago, ez dakit. Bakarrik gaur ezin zera joan. Bat-ematela gondorko jozue ara horbiltzen edo. Bai, noski, bakarrik ezin zera joan gaur, Ja, gaur. Bueno, Oyer es un caso excepcional. Lo de Oyer tiene un mérito increíble. Recuerdo perfectamente un chico que ha venido hace poco, hace 2 años, un chico de Granada, con pues también tiene una tesis doctoral, está con una situación pues, de máximo desarrollo intelectual, y 2 chavales de Oviedo, también hermanos, que están también haciendo una gran cantidad de cosas y que tienen muchísimo mérito. Pero sí es cierto que son casos donde la situación de su enfermedad no ha sido tan avanzada como la tiene Oyer. Oyer a nivel intelectual es un chaval privilegiado y la enfermedad no le está mermando en absoluto su capacidad cognitiva, intelectual. Eta hiruak arte zer egin behar duzu? Hiruak arte potean, ibili. Orain bintzat, bitaberna horkagu, hortarako, lehan taberna bakarri zagoen herrian, eta ezin zen, baina orain bitabernarekin. Bai. Eta hori, gero bazkalduko dugu eta Euskal Honen mugituko garen. Bazkaritik, maitik, 6 arte errela mugituko, bueno, han egongo gara. Eta gero Eta gero bestean... gauean luntxa haukagu. Bai, bestean. Eta tartean musika egon barra, ez uste dute DJ baiterio dela txaldean. Jarriko dituzte. Eta besteak gauean. Bai. Ja. Bueno, ba, dantzatu, Oyer. Bai, bueno, aukeran gara, bai, nahi dugun egiteko. Bai. Zure arazo guzti horiek lagun taldeari azaltzea, hori zaila zen? Bai, DBH-ko bigarren maila arte, hirugarren maila arte edo, 14 urte nituen arte, lagunei Wolfram sindromeak nien sekula ipatu. Zergatik uste duzu nera bezarora arte etzen nula ezer kontatu? Ba, bueno, lagunekin oso esperientzia honik ere nuen izan, eta beraiek batzun askotan, ba, bueno, pixaten, nire gabezia hori ere pixaten aprobetxatzen zuten agian, edo pixat ez, edo pixat horren, bueno, edakit. Arantxa zen hango irakaslea. Antzeko, intokable antzeko zerbait zen. Zen ama antzegoelako eta horrela. Oso inkomoda sentitzen zen. Errekerera jateko, ez zuten laguntzen, ez zen tontoa, azkarra. Aldebikotasun batekin lortu behar da. Ikusten baduzu inguruak, daukazun muga gutxikin eta ongen hortzen zaituela, zuri ere horrek zure gabeziak eta onartzeko erratasun ematen dizu. Jendeak ez zigun ez laguntzeko gehiegi, ez nahi zergatik. Eta horrela izan zen. Nik ez dut horreitu nahi, denbora horrekin. Zenbaitek gutxi ikusten nola ohartu, eta hortaz, batzutan pixka parre egiteko, edo pixka baztertzeko eta aprobetxatzen dutela ikustea, hori gogorra zen, ezta? Lagun gutxi izan zituen. Ez dakit, hori izan da bizimodua. Pixka bat, bakarti edo, gurekin bizi da. Bakartadea da gauza bat oso iluna. Inork ez daki zer bakartadea. Baina zu ikasten baduzu hori pixka bat alderatzen, ez dakit, hori ere asko erakusten digu. Eta orduan batzutan egon da negarrez baita ere, etxean. Eta deitu, eta komunikatzen edo ez hartu telefonoa eta horrela. Larun batetan ateratzeko adibidez. Esango diguzu norden ilune? Nola definituko zenuke zure burua? Neska bat naiz. Iduriz nire aitak dioenez aski argia naiz. Nire eritasuna izanez ere besteak bezain azkarra naiz, zeren baditut gaitasunak eta dena. Nola uste duzu markatu duela gaixotasunak ilune?
Ba ez dakit, azkenean antzu sortu da horrekin, zenta 5 urteetan atseman ginen diabeta eta beraz hastapenetik gaixorik edo eritasun horrekin bizi da. Nahiz eta hastapenean ez jakin zer zen, betidanik izan da besteak baino bere adineko baino handiagoa edo helduagoa egan nuke. Bortxaz behar bada, baina bazen horako gaitasun bat eri izan baino lehen ere bai. Ikusmenean izan aldituzun arazoekin kezkatuta zaude? Pixka bat, baina niretzat ez da hain grabe, zeren beste jende batzuk bat dituzte ikusten duten ni baino gaizkiago, beraz ari naiz pentsatzen bat dudala xantza ala ere ikustea urbiletik eta ongi ikustea ala ere urrundik ez badut ongi ikusten. Begietako zaina desagertzen da, azken finean, eta bistaren erditsua galdua duela oartu ginen orduan, eta hor gurutzatuz bi simptoma horiek ulertu genuen Wolfram sindromoa izan behar zela. Badakit posible izaten aldela itxoa bilakatzea eta dena eta horrek biziki kezkatzen hau. Lupak erabiltzen zenituen eskolan, Bai. baina gerora etorri zen itxu gelditzea, ez? Bai, hori da. Noiz, unibertsitatean? Bai, gutxi gora era karrerako 3. mailan, itxuak erabiltzen ditugun baliabide guztiak erabiltzen ordena zintzen. Bai, ordenagailuko pantaila erakurlea, bastoia eta bueno, beste hainbat gauza, ezta. Eta nola prestatzen zara itxu geratzeko? Zezuk bazenekien itxu geratu behartzen nuela? Nik, nik esango nuke berandu arte sinistu nahi izan nuela, zerbait mantenduko nuela, ezta. Baina, eta nola prestatu? Ez pentsatu beste egin ezin duzun gauzetan eta saiatu beste egin ditzakezun gauza horiei heltzen. Kontzenara, universitatera eta esan ziguten. Pues esto va a ser tan difícil, chaval, esan zioten. Nik ez nioke inori gomendatuko gauza bat ez egitea. Max Plancki ere gomendatu zioten fisika ez egitea. Jende asko esan zidan hobenuela letretako zerbait egitea. Eta oztopoak ez direla ezintasunak. Jendeak zerbait egin ezin duela esatea baino, nahiago dut nik paretaren kontra nio joatea. Eta nio hartzea zerbait ezin duela egin. Eta gero, beti egun gara borrokatzen irakasleekin horrela. Zazpi ordu azterketa bat egiten. 7 ordu, blai. Kimika ez egiteko esan zizuten hoiei, orain zer esaten diezu? Hurrengo batean, jendeari beste oztopo jarri beharrean, usteko, bai, ongi dago ohartaraztea, zaila izango dela eta, baina, hurrengo batean utzi jozue berak nahi duena egiten eta berak ikusiko du. Meretzitu den, posibletan edo zer. Nola zituen buruan konputagaileak ematen zizkion datu guztiak eta nola zen gauza horiek erabakitzeko, ebakitzeko eta erlazionatzeko. Ikusi gabe ere, irudimentalak eta ere ditzakegu eta kimikan hori izatea ere, molekulen eta irudiak izatea eta baita ere sortzeak garrantzia dauka, ezta? Universitatea oso gogorra izan da. Orain badirudi aldatzen ari direla. Nik uste dut deklibean daudela beraiek ere. Oier Lakuntzak ikasketa eta lan alorrean lortu duena, zalantzarik gabe baiezta dezakegu oso gutxitan ikusi dela mundu mailan. Zorionak, nork pentsatu behar zuen horrela ze ekibokatuak gendean, eta horrela esan zioten batzuk, Bai, askok esan zioten. Nahi esan zioten batek, Ángel, a ti te vamos a dar el título también, eso se no, déjame darle a él que ya se lo ha merecido bien.
Oierren ibilbide bikaina hobeto ulertzeko, ezin aipatzeke utzi noski semearen alde gurasoek emandako guztia, haien esfortzu mugagabea. Nik irakurtzen nion, nakien bezala eta berak pasatuten ordenagailuz. Bueno, dena grekoz, dena 8 etxanda esaten nion. Ezautzen dituen hango irakasleak, ikasleak eta denak ezautzen dituen, eta ezautzen induten baita ere. Zer gustatzen zaizu egitea? Trikia eta pianoa jotzea. Eta nola hasi zinen mundu horretan? 4 urtetan, nire burasoak erran naute ongi zela instrumentu bat hastea, baina pianoa bereziki, zeren eta pianoa ikasten badugu gero iduriz, erran dirate instrumentu guztiak egiten altzirela. Nik atxemaiten dut ematen diola indarkieiago kalteak emaiten dizkion baino, janen nuke gaur egon. Zara bere adineko aur gutik hain gogotsuak dira, dantza nahitzeko, musika nahitzeko, kantatzeko, eta berba eritasunak ekartzen dio hori. Beraz, hasi nintzen pianoa egiten 4 urtetan, eta gustatzen zidan, beraz, segitu dut, eta orain segitzen dut beti. Zer sentitzen duzu pianorekin edo trikiarekin abestean? Alaitasuna eta ari naizelarik musika jotzen edo zerbait gustuko dudana egiten, azten du nire eritasuna. Pentsatzen dut naizela beste aurrak bezala, ez dela desberdintasunik. Medikuetara beti joan zarete gurasoak eta zu. Bai. Eta batzutan igual ez zenuen ez da ulertu ere egingo medikuek zer kontatzen zuten? Ez ziren, frantsesez ari dira eta frantsesa ulertzen dut eta menperatzen dut, baina gauza da hitz batzu haino ez ditut sobera erranaiak ulertzen, beraz ez dut dena ulertzen. Bersoak eta kimikak zugan egin dute bat bik, zientziaren poesia, euskararen kuantikatik, ezinekin ez egina, ikasliteke zugatik, ejemplu izan nahi ez duzun, ejemplu zera argatik. Hainbeste itzulertezin eta inizialetatik, errimategi berri bat sortuko duzun ez dakit. Zorionak zuri oier, zorionak denagatik, onarteko bidea eta egingo duzunagatik.
Maialan, bueno, maite du asko. Aier, bai. Baina zergatik daude Maialen eta Etxenike egun horretan? Maialen eta Etxenike baita ere laguna direlako eta guk Maialeni esan genion. Ja, Oierri egin nahi geniola zerbait berezia, opari bat, eta ja preslegoken, eta esan zigun baretz pozik. Bueno, izugarria izan zen, izugarria, bai, bueno, takit, nola esan. Bere erronka haundi bat, betea. Lana ez ezik oso atsegina eta ore bat da niretzat hemen mahaiburua izatea. Eta zoriondu nahi ditut ere bai zuzendaria, eta baita zendia. Gurasoak egindako lana epaimaien aurrean bikain komunikatu zuen. Pedro Miguel Etxenik egon zen tesi horren irakurketan, urduri zeuden? Bai, egun hartan urduri nengoen, bai, noski baietz. Nolako izan zen? Nola izan zen? Hombre, gogoratzen izena da, egin batean nire diabetes insipidagatik, eta nepatu den bezala likidoak mantentzeko zailtasuna sortzen du horrek, baina beste egin batean baita ere urduritasunagatik gogoratzen egin nola atorra batekin hasi nintzen, eta tesiaren bukaran bazirudien beste atorra bat nekala, eta ja guzti-guztita, eta egin batean urduri nengolak izango zen, eta. Lana bikaina zen, azaltzeko era bikaina zen, eta euskara zoragarrian azaldu zuen lan bikain bat. Kontatuko diguzu zenbat aiz pasareten? 3. Eta nortzuk zarete? Ana, Loizune eta Ilune. Eta nor da nagusia? Ilune. Ilunek gaixotasun bat dauka? Bai. Eta zuk ezagutzen duzu? Ez asko. Ez asko, baina pixka seguru baietz. Zer dakizu Wolfram sindromeaz? Bat dituela bista arazoak? Bai. Peio eta Log gurasoek Ilune gaixo erortzean jakin zuten Wolfram sindromea herentziazko gaixotasuna dela. Ondorioz, ondorengo galdera logiko bezain beldurgarriak harrapatu zituen gurasoak. Zer gertatuko zen Loizune eta Ana alaba gazteagoekin, gaixotzeko kondenaturik altzeuden aizpak ere. Orduan hori ere bortitza zen, entzutea medikuen gandi, eritzen badira, erituko dira. Jakiten halko genuke, baina ez duzu jakinen. Eta hori zinez bortitza zen, egoitea hola jakin gabean, eta hori nik gaizki bizi izan nuen, eta alorreko nion gaizkiago uste dut. Baina azkenean jakin genuen, 2 urte berantagoan zu, baina horra emaitza hona da, eta beste biak ez dira eri, orduan Iluneri dedikatzen algira eritasunaren kontra borrokatzeko. Gaixotasunari buruz asko galdetzen diozu? Pizka bat. Eta zer galdetzen diozu? Adibidez, kartetan jolasten garelarik, badira koloreak eta galdetzen hau zain kolore da, erantzuten diot, baina erraiten diot, zertarako ez duzu ongi ikusten eta guzti. Eta hor berak azaltzen dizu dela gaixotasunagatik? Bai. Ze egoeratan galdetu zuten? Loitzunek izan zuen portera txar bat bere Ilunerekin ikastolan egun batez.
eta ratxean aserretu zen gure kontra, ganez, zola onartzen, Ilune eri ezaitea, beti jendea Ilune eri begiratzen ziola eta guzi, eta orduan esplikatu nion, piskat gogorki, baina zer zen egoera, eta bisten arazoak zertara joaten alko ziren eta guzi. Eta barkamena eskatu zizkion aizpari eta guri ere bai. Uste dut hori behar zuela ongi barneratzeko eta horrekin bizitzeko. Hiru aizpa zarete, anak galdetzen du Iluneren gaixotasunari buruz? Bai. Eta zer galdetzen du? Zertarako ez duan ongi lortzen egitea gimnastika eta olako gauzak. Dora guti anarekin hitz egin nuen eta anak erantzidan, bakizu aita triste naiz Ilune eri izaitea, ulertzen dut, zenta anak guti hitz egiten du hortaz. Eta horrekin bakarrik zakit sortzen da harreman berezi bat horrekin ere bai. Orduan emozio handi batekin bizitzen da azkenean. Ez dakit nola erran, baina guk hola senditzen dugu. Eta importantea da, erakusten du ere lotuak direla haien artean aizpak, beti kalapita batzuk badira, baina horrez gain maitasuna da gibelean eta bereziki eritasuna buruzko portaera berezi bat dela eta uste dut nik beste bi aizpek bestuko dutela Ilune behar barimada egun batez. Baina gai da bakarrik besteko orain arte. Nola konpontzen zarete zuen artean? Laguntzen gira. Haserretzen zarete? Bai. Hitz egiten duzu horri buruz gurasoekin? Aitarekin bai, baina amarekin ez. Eta zer kontatzen dizu aitak? Egiten dut. Ez dut egin nahi. Ez. Ez baduzu nahi, lasai. Jakin genolarik loitzune zela eri, telefonoz, negar egin nuen. Horretzen naiz, hotel batean nintzen formakuntzan lanarako eta bai, eta pozik ez dakit. Bizia ez da gehiago berdin ikusten, berba hobekiago ikusten da bizia holako zerbait gertatzen delarik azkenean uste dut. Niretzat behintzat hola bizi izan dut. Azkenean, historia oso polita atxemaiten dut eta pentsatzen dut oinan politago izanen dela ondoko urteetan atxematen baditugu erremedioak eta terabideak izanen da. Iazko azaroan Donibane Loizuneko elizan, Frantziako Wolfram sindromearen elkarteak antolatu kantaldiaren irudiak. Jendeari konzertu gau hortan eranean, egun batez lortzen bada zerbait, gure alabarentzat eta beste eriguzientzat, ez dira hainitz, baina badira zueri esker izango da. Eta 100 pertsonen aurrean jo zenuen. Hori asko da? Ez zenuen beldurrik izan? Ez. Beldur ezenik horik ez? Oso ausarta zara? Bai, ausarta naiz, bai. Ez oso, ausarta naiz. Zuak eman gaituzu indarra, eman gaituzu dirua, aurrera joaiteko eta egun batez bista hobetzen bada edo aintzinamendua blokatzen bada, zuari esker izanen da.
eta horrek ere zinez pozezko nigarra ekarri zaidan eta politatxe maiten dut. Elkartasun hori, gaiten da Euskal Herrian badela elkartasun bat eta nik sinesten dut hortan. Frantzian badira beste hiri batzuk eta bakarrik bizi direnak edo ez dutena sare hori inguruan. Es verdad que al ser rara pues se intenta, como hablamos de esta enfermedad, pero hablamos de todas las enfermedades raras, intentar agruparlas, porque agrupar significa pues, conseguir más poder para obtener subvenciones que ayuden en un futuro pues, a sacar tratamientos que puedan ayudar a una enfermedad pues, que ya está un poco, ella sola, digamos, desvalida, ¿no? No se puede potenciar algo que puede beneficiar a muy poca gente, no es que no se pueda, es que no se hace, no es que no se pueda. Y es un problema importante, ¿no? Gero kanaleta guztiak daude, oier bustiak bakarrik ezin zera lagunduko zitugu bai. Zikina zenuen oier. Zikina zenuen? Bai. Tori. Ba, gero agian bideo bat beste ere garrituko jozu. Bai, bai. Ze ordutan duzu bazkaria? Bazkaria irutan dakago. Jendea batzu iago saltzako baziren. Esango zenuke zure gaixotasunak berarekin batera dakarrela zama ekonomikoa handia? Bai, handia edo txikia, tratamentu batzuk gizarte segurantzak ez ditu kubritzen. Eta gaixotasun honen zama ekonomikoa handia da? Ez da hain handia. Hemen Frantzian sekuritate sozialak dena bere gain hartzen du. Aguantatu behar gero, oier. Bai, audiofonak ere bade nire poltsikotik ordentu ere zaten ditut, inolako diru laguntzarik gabe. Eritasun larrientzat bere gain hartzen ditu gastuak, kasik egunetik egun. Diru laguntzaren bat ere jasoko duzu edo ez? Horren lanean nagolarik ez, lanean baldin bazaude diru laguntza hori ezin da jaso. Hori dela eta gizarte segurantzarekin izan zenituen arazoak? Bai, hori da. Diru laguntzak direla eta talka entzutetsua izan zuen Oierrek administrazioarekin. Bai, eta oraindik jarraitzen du jendeak agurtzen horrela esaten. Eta es el padre de aquel chico ciego, horrela. Bai. Nahiko ezagunak eginen. Askotan joaten da, Gazteluko gibeletik paseatzen eta agur oier. Zaten dute agur. Norbaitek esan dit, baina ez dit esan orden, ez? Lehen eskatu duguna, bai. Eskatzen dugula pixkatxo bat, jendearen gandik pixka bat hurbiltza, ez dakit nor naiz. Gustoz hasten du esaten diotenean, ez dakit nor naiz. Oierren eta administrazioaren arteko gatazka laburbiltzeko, ona hemen Oierri uzten zitzaizkion aukerak. Beka kobratuzkero, bestelako diru laguntzarik ez, lanean arituzkero, ez da ere. Eta nik esan, zer ikusteko da gauzat besteekin. Hasi nintzen, joan nintzen Seguridad Sozialera. Seguridad Sozialek, ezer. Orduan, joan ginen, hasi ginen horrela borrokatzen, eta azkenean epaiketara. Epaiketan, hori eman ziuten arrazoia. Zehaztu beharra dago, Oierrek lortutako beka etzegoela ezin duentzako erreserbaturik izaten diren beka kopuru barruan. Baizik eta Oierrek lortu egin zuela bere espedientea izugarri ona zelako. Mantzioten bere espedienteagatik zen oberena, tokatzen zitzaiolako. Administrazioak traba horiek jartzen dizkizunean, zure burutik ze pasatzen da? Ze pentsatzen duzu? Amorrua, amorrua eta ikusten duten hitz polita asko esaten direla, ezintasuna dugu jendearen alde, baina gero praktikan gauza gutxi egiten da, ezta? Audifonak baliote 4.000, bakoitza 4.000 eta piko horrela. Botikak ez daudenak hemen adibidez ekartzen ditu kanpotik, edo bestelak hemen daudenak, badia esartzen Seguridad Sozialean. Jartzen duen injezio bat 2 hilabetez behin, balio dela 500 euro edo.
Ikastolan badira egin ezin dituzun gauzak? Ez. Gero lan egiten badugu koloreekin eta dena behar du laguntza pixkat, bestenaz dena egiten aldut. Eta kiroletan eta? Egiten aldut ere, kentzen dut nire pompa eta ongi pasatzen da. Ikaskideek ulertzen dute? Bai. Azaldu behar izaten diezu, zer gertatzen zaizun biztan? Lehenago bai, ziren txipiagoak ginen, baina orain ez. Aita joan da eskolara azalpenak ematera? Bai. Eta, horren ostean, hobeto? Bai. Ziren lehenago neska batek erraten zuen, espas egiten duela, bista arazoak izatea, nire irakaslearen ikasle oberena izateko eta dena, eta gero nire aita etorri zelarik esplikatzera, geroztik ongi pasatzen da. Berak esaten du, ez duzula bizi behar gaixotasuna fatalitate moduan. Hori garrantzitsua dirudi berarentzat. Bai, niretzat ere ziren beti pentsatzen bat dugu alde txarrari ez dugu aurrera egingo, beraz importantea da ere alde onak ikustea. Zein da familian baikorrena, aurrerantza gehien bultzatzen duena? Ni ala naiz behar bada, ez dakit. Pentsatzen dut, indar betidanik izan du nirekin, militantea naiz sindikatuan, ibiltzen naiz beste elkarte batzutan, bakebidean, beti izan dut indar bat gauzen egiteko, komunitatearentzat. Eta lehen aldia da guretzat, gure familiarentzat egiten eramaten dugula lan hori. Sare bat bada inguruan orain, eta horrek erresten du borroka hori eramaiten, ari gira pitianaka. Zailtasunei aurre egitea eta askotan bezala oreka bilatu behar da. Oreka bat sortzen duen pozaren eta horretakarren aleginaren artean, eta asistente personal bat lortzeko aukera izan nuen, eta txeko gauzetan Jonek laguntzen dit. Oier, basatoz? Bai, bana. Benago. Bale, ze tokatzen da gaur, nafartzeko? Baina jarriketu gaur. Bainak. Jonek batez ere zertan laguntzen dizu? Jonek? Gehien bat sukaldeko garbitasunan eta bere laguntzen dit pixka bat, gero, afaria prestatzeko eta bitare laguntzen dit, erosketak egin barritugunan ere berarekin joaten naiz, erosketak egitera, eta, tarteka ibiltzea ere komeni zait, eta ibiltzeko paseo, ohiko baina luzexago egiteko ere berarekin joaten naiz. Zuk ez zenuen ikasi honen moduko lan bat egiteko, abokatu ikasi zenuen? Bai, azken finean bizitzak emandako aukera polit bat da, eta baliogarria izan zait pertsona bezala hezitzeko eta jakiteko nahiz eta oztopoak izan bizitza honetan aurrera jarraitu behar dugula. Internet bidez aurkitu zenuen, Jon, castinga eta guzti ere egin zenuten? Bai, azkenean Nafar gobernuak badauka programa bat ezintasuna duen jendearen bizitza independentea bultzatzeko. Esan bezala, Oier lanean ari denezkero ez du inongo diru laguntzarik jasotzen. Egia da, halere, etxean laguntzeko duen pertsonari Nafarroako gobernuak ordaintzen diola, lan hori Gasteizen egin arren. Lanbiden lan eskaintza bat jarri genuen, eta jende pila aurkeztu zen. Patatak hartuko ditut? Hartu patata bat. Bai, bat? Bai, patata bat. Kontuz. Gure erlazioa ikusten dut,
batez ere ikastaro bat bezala. Azken finean, nire laguntza eskaintzen diot, baino aldi berean pilo bat ikasten dut. Eta zer ikasten duzu, Oierrengandik? Ikustea nola aurrera egin duen, nola oztopo guztiak gainditu dituen, niretzat kristona da. Bueno, jarriko duzu maila? Bai, jarriko dut. Zatzen bada ezagit sute bat. Gauean dagoenean aparatuak enduta ez du entzuten, ez du zaintzen eta ez du ikusten. Osea, dago pakete bat bezala. Eta pentsatzen nuen jartzea zintzilikari bat horitatik abiso ematen dutena, baina ez diate utzi edo, ez diate, ez dakit. Hemen bali mazaren padronatu, hango zerbitzuak ez dute balio. Eta Oierrek ez du nahi. Osea, hori jarraitu nahi du hemen enpadronatu eta egoten. Iruñean erroldaturik jarraitu nahi du Oierrek, Gasteizen bizi eta lana Minaoko industriagunean egiten badu ere. Guk analizatze ditugun materialak eta biztaz ikusi egin behar dira. Badirudi, ezin baduzu ikusi, azkenean buruarekin dena egiten dela. Formulak, matematika daude jokoan, eta guzti hori buruz egitea ez da bater erresa. Nik ez dakit, ez dut ulertzen oso ondo nola lortzen duen hori egitea, baina bueno. Hombre, Oier, kafera bai? Bai. Oier, bai? Hortu bat, zurekin. Berarekin joaten gara kafera, baina ez gaitu behar. Zuma jende da, bai? Bai. Bueno, ia gutxiago dago, baina. Bai. Etorri gara. Kaixo, Oier. Opa. Ekarri dazu platanoa eta gian? Vale. Bai. Dago Iñaki, Nuria, Carlos, Giorgio... Erke. Eta Etal. Gero baita ere gustatzen zaite jendeak tarteka, zertaz hitz egiten hori diren edo pixat, esatea, ezta? Pixat nik ere dut astu nahi zen nahi, baina tarteka horlako azalpen bat edo eskertzen da. ¿Y tú qué tal, Oier? ¿Todo bien? Atareu, pero bueno, pero bien. ¿Ya recuperado? Sí, ya recuperado. ¿Fiebre? ¿Qué? ¿Fiebre fue? ¿O qué? Sí, poco cuento, primo. Fiebre. ¿Qué? ¿Cómo? Un poco cuento. Sí, la verdad. Jende asko batera hitz egiten badago, ez ditu ondo diferentziatzen. Eta orduan, batzutan egon bar gara pixkat bere gainean gauzak esaten, ez? Oso humila batez ere. Bai. Oso jarrera konbatiboa izan du, ez? Gaixotasunen aurka. Buelta asko mate dizkio gauzei. Baina aurreko astean etxetik lan egin zenun zer edo ez? Asteburuan egon izan zarete egiten. Bai. Asteburuan, bai. Eta astean zehar ere horla kalkulun bat horrela bidaltzen nuen, begiratzen nuen, baina goza gutxi. Nengoen lanerako. Claro. Edozein pertsona biktimismo batean sartuko litzateke, baina berak aurrera egin du. Bueno, ya van agora. Ondo. Bai, zure venga azkar, Hala etxe. Aurki dugu da gure. Venga, Oier. Arte. Eta zaio gustatzen guk beri buruz pena sentitzea. Nahi du dena normala izatea. Ia inoiz ez du horretaz hitz egiten. Nik uste dut eroso sentitzen dela, suposatzen dute ohituta dagoela ja. Situazio horretan egotera. Azkenean bera bertsolaria eta bera egoten da hemendik horra, bertso afaritan, ez dakiz zer. Kimikaria, ikerlaria eta bertsolaria ere bai. Momentu estua pasatu ditudanean, bertsolaritza beti hor egon da, ezta? Eta bueno, egin batean, bertsolaritzak ere aire freskoa edo txipa aldatzeko aukera ekarri dit, ezta beti. Parte hartzen du Nafarroako txapelketatan, bai. Gasteizen adibidez orain lanean zoriontsu dago, gustora dago. Bera pasatzen du okerrago asteburutan. Asteburutan sentitzen du bakardade hori.
Urte hauetan guztietan zuretzat zer izan da gauzarik zailena? Duela 3-4 urtetik ona, Gasteizen lanen hasi arte, berakada animikoki, berakada handi xamarra izan nuen. Zergatik berakada animiko hori? Azkenean, geroztik jabetu nahizelako igual pixkat, jendeak gure lekuan jartzeko aleginik gaituela egiten, ezta? Jendeak beldurra izaten du zerbait ez ezagun bateri. Beldurra eta ez dakite nola tratatu. Nerekin asko ibiltzen da, baina ni ere aldagatik operatuta nago eta batzutan nekatu eta hori, eta esaten ez bakarrik joan nahi dut, eta badago bide bat oso ondo bakarrik joan daitekena, eta bai. Goazen, kalusa, Bai, eta arantza pizkara bai. Zer moduz? Zure gaixotasunarengatik bakarrik sentitzen zara? Hombre, aipatu duanen azkeneko 3-4 urteko izan dudan gainbehera hori niretzako egin handi batean horregatik izan da, ezta? Ez dakit gaixo dagoen pertsona bateri, ez dakit zer esan, zer urpegia jarriz, ez dakit jendea atzeratu egiten da. Gogoekin. Juerga, pixkat. Askotan ez dute laguntza gehiago ematen, bildurra izaten dutelakoz nola eginko duten edo onartuko duen edo ez. Eta berak esaten du, berak onartzen du laguntza guztiak, bai. Atako zerbait. Psikiatertu da, kontu zen. Bai, hori da. No, bastante beteik, Beteik, Bai, bueno. Nik ez dut askotan letra bajartzeko atzetik, ni gorritxua naiz, baina ez dut oska egiten, ez dakit zerbait. Urbildu mesedez, ez dakit horrelako zerbait. Gogorra da, baina... Sartuko ga. Bai, aldan bekela. A ber, kontuz. Barua. Gero asko desagogatzen da idazten baita ere, zerbait gertatu zaionean lagunekin edo zerbait idazten du eta gero pasatzen dizkin niri, bai. Bere idatziak, eta, bueno, izaten dira irakurritan negarra egiteko modukoak. Nik onartzen dut, zentzu batzutan exigentean izela, bai nire buruarekin eta bai bizitzarekin. Eta horrek tarteka eraman nazake, aian inguruko zenbaitekin oharkabean, exigente xamar jokatzea, ezta? Jendeak esan izan dit, oreka bilatu behar dela, baina noski nik diot, oreka hori norka usten du. Guk, gure parte hartu nahiarekin, edo inguruko zenbaitek, beraien utxikeriarekin, eta. Zure gurasoen babesik gabe imaginatzen duzu zure bizitza? Gurasoen laguntza alakotan ezinbesteko izaten da. Beraiekin izugarri eskerturik eta bueno, esango nuke guraso bezala eredugarria direla. Ni ere ez dakit. Bide gabe zer izaten ditzaken, ezer. Eske egia da. Denbor bat ezarkatut, gogoz ez dutuz bularra, bengo zamiltzen ezen bat, zuk zara. Gogoratu nauzot, sustraiak lurrean edatoz, da berriro loratoz, Bildurra ematen dit. Zerke baten izu berdura nintzen? Bueno, ez gara betirako, gu.
beti zerbait gehiago erakusten dit, egunero erakusten dit. Ni abukatu dut erakustez Oierri. Berak erakusten dit dena. Imaginatzen duzu mundua ikusi eta entzun gabe? Edo nahiago duzu hortan ez pentsatu? Nahiago dut hortan ez pentsatu. Eta hortan ez pentsatzeko zerk laguntzen dizu? Musika jotzea, aita eta nekin gozatzea. Zeintzuk dira iluneren behar nagusiak egunerokotasunean? Maitasuna.